Bergarako elikaeneara etorri gara, Oxirondo azoka bizi berritzeko gaurkotzeko egitasmoaren bihotzera. Momentuetan dendan aurkitzen gara, bertan badira hainbat eta hainbat produktu gehienak bertakoak eta sasoikoak. Eta hemen helburu nagusia da xahuketa saihestea. Hemen ikusten dituzuen produktu guzti hauek saltzen ez direnean, zeo zer egin behar da beraiekin. Guk etxean adibidez, uzta oparoa danean, lortu dezakeguna da, prestaketa aldez aurretik egitea, ez? Imaginatu hauek moztu eta penka guztia moztu eta salteatzen ditugula. Hori horrela eginda kongelatzea lortuko genduke eta produktua pixka bat iraupena luzatzea, ez? Beste hainbat trikimailu ere erabili daitezke, erremolatxaren zurtoin, edo osto aldea ere erabiltzea. Tomate saltxan dijo oso ondo, ezta? Eta horrela beste hainbat gauzekin. Nik adibidez porrua danean hain txikia, bexamenetarako erabiltzen dut, eta hemen elikaenean ja famatuak diren porru eta gazta urdin kroketak edukitzen ditugu. Beno, hemen ditugu kalabaza, kipula, oloa, gazta azala eta arraultzak. Konta iguzu, osagai hauekin adibidez, zer prestatuko diguzun? Osagai hauekin egin behar dugu, kroketa izen bateagatia da, baina bai izango dira halako bildutxo batzuk edo borobiltxo batzuk, oso aproposak, barazkia sartu alizateko gazteenei, edo barazkia horren beste jaten ez duten jendeari. Gaur kalabaza daukagu tipularekin, baina beste edozein barazki mota sartu genezake. Oloa erabiltzen dugu, gainera gluten gabeko izan daiteke, hortaz, zeliak ondako aproposa. Eta gazta guk azala erabiliko dugu, xauketa ekinalde hortara, trikimailu bezala, proteina iturri bezala gazta daukagu eta arrautza ere sartuko dugu pixkat tekstura emate aldera. Guk zartagian bukatuko ditugu, baina labean ere bukatu daitezke. Orduan oso errezeta erreza da eta osasuntxua. Orduan, guazen ikustera. Hori da. Lehenik eta behin zurituko ditugu tipulak eta hasiko gara hau, lehen esan dizuet, erreza izango dela errezeta eta errezte aldera egingo detena da raiatu. Horrela etxean edozeinek lagundu aldezake. Azalak adibidez, nik dena gordeko dut, orain ikusiko dezute, baina azalak ere aprobetxatu egingo ditugu. Eta horrekin ere trikimailu batzuk emango dizkizuet. Elikaenean, barazki guzti hauek ekologikoak dira. Eta adibidez, tipularen kasuan, azalak, kanpoko azal marroiak, dauzka antioksidatzaile gehienak. Ekologikoak diren heinean, azal hau erabili daiteke. Eta han fondoan daukagu salda bat eta azal guzti hauek jartzen dizkiogu. Ondo garbitu, urotzetatik eta gero saldara bertaratzen ditu. Garrantzitsua beti ondo garbitzea. Bai. Eta ezinbestekoa ekologikoa izatea? Ekologikoa izateak bermatzen diguna da azkenean pestizida botatzen zaizkien hainbat produktu behintzet ez direla izango ez desegokiak gure gorputzerako eta ez da ere lurrerako. Eta ekologikoa ez den kasuetan, zer egin beharko genuke? Ekologikoa ez den kasuetan, azala ez da gomendagarria. Aprobetxatzea kasu horretan. Bai, ze hor pilatzen dira batez ere pestizidak eta produktu guzti horiek. Orduan, horiek ekidin beharko genituzke. Kalabaza pipak askok hemendikan ateratzen dituzte, zuk hau garbitu dezakezu, ur pixka batekin, gero lehortu eta labean, gatz pixkatekin jarri. Honekin, barruko guztiarekin, kabello de ángel egiten zan garai batean. Hau da, hebra guzti hauek, zuntz hauek hartzen zian, eta azukrearekin goxatzen ziren zartagi batean, eta, gozoa. Azkenen kalabazak ukurbitazea da, baina nahiko gozoa da. Kalabazaren azala, kasua ere izan daiteke, labean, txip modura ere erre daiteke. Zuk hauek jartzen dituzu erretilu batean, olio pixka bat bota, gatza, gustoko espeziak, orain gainera espezie pilo dauzkagu eskuragarri, eta horiek adibidez botaz,
labean jartzen dituzu eta zizka-mizka moduko bat antolatu dezakezu tita batean. Eta azalez ari garela hizketan, Ane, kasu honetan, aprobetxatuko dugu baita ere gaztaren azala. Bai, hori da. Gazta naturalak, industriala ez den gaztak, azkenean kanpoko zatia eta barruko zatia berbera da. Gazta lehortzen denean, kanpokaldeak hartzen du gortasun handiagoa, baina produktua berbera da. Niri sukaldean asko gustatzen zait, ze oso proteina ederra da. Ohituta gaude haragia edo arraia jatera, edo arrautzak, baina gazta esnekia den moduan, eta gainera gazta ona balin bada, larretan ibilitako behiena edo hauntzena edo dena delakoa, ikeragarrizko kalitate ona dauka. Eta Italian adibidez, gaztataz ere asko dakitela, azaletak, nondik inora. Pasta egiten dutenean, raiatzen dute, eta pastaren saltsa guztietarako erabiltzen dute. Orduan, guk ere berdina egingo dugu. Goiatz, nahasketa hau, pixka bat tekstura hartu dezan, gomendagarria da bere hortan uztea 30 minutu edo horrelako zer. Azkenean, barazkiak, tipularen likidoa eta baita ere arrautzarena oloak barneratzeko eta horrela geldituko zaigu pixka bat likatxua, baina oloak daukan zuntzori ere aterako da. Katea, erostera joaten garen momentutik hasten da, ezta? Ditugun erosketa ohituren arabera, gero datorrena ere, asko aldatzen edo baldintzatzen du horrek, ezta? Bai, dudarik gabe. Azkenean gure kontsumo ohiturak eragingo du zuzenean guk sukaldean zer daukagun eta zerrekin sukaldatu dezakegun. Ez da berdina oilasko bularrak erostea edo oilasko oso bat erostea adibidez. Azkenean zuk oilasko oso bat erosten baldin badezu, harakinari eskatu dezakezu mozteko eta prestatzeko. Bularkiak alde batetik ipini, egatxak eta izterrak bestalde, eta karkaxa mantendu, ezta? Nik horrekin astebeteko jana edo astebeteko oilasko kontsumoan nire etxean bermatuta daukat. Lehenengo gunean adibidez, bularkiak prestatzen ditut, izan daiteke plantxan edo moztuta dadotxotan eta salteatuta barazkiekin. Gero, normalean, kongelatu egiten ditut bai izterrak eta bai egatxak, beste egun batean labean jartzeko. Eta karkaxarekin salda bat prestatzen dut. Lehen aipatu ditugun azal guzti horiek erabilita. Azalak eta puntak. Guk hemen gaur jarrita daukagun salda hontan adibidez, daude leka puntak, daude errefautxoaren zurtoinak, daude tipularen azalak, eta kasu hontan ez da oilaskoa, baina bai da txerrikiaren kostillaren ezurra. Baina, azkenean ez botatzea da kontua eta dena goxua erotea.